esan bezala gaur, ari gara ospatzen edo ospatu nahi dugu, eguraldi gizon emakumeen eguraldi aurkezle nazioarteko eguna. Eta nola ETBn beti beraiek ematen duten eguraldiaren berri, gonbidatu egin ditugu. Gurera datoz, Ana Urrutia eta Andoni Aizpuru! Zer moduz, bikote, ondo? Oso ondo, gustora. Andoni eta Ana, guk esan dugu, gure sensazio dela beti zuek ematen duzuela eguraldiaren partea, baina Ana, zenbat urte daramatzazu zehazki gutxi gora bera bitzateten? 20 urte. Aurten, denbora asko, eguraldia aurkezten, eta ondo. Horrelakotan esatena, hasi ginenetik euri asko egin du, ezta? 20 urte berak. Nik 25. 25 urteia, zilarrezko esteiak eguraldia ematen. Gutxi gora bera, zenbat iragarpen egin dituzuen, kalkulatu alduzu inoiz? Ez dut kalkulatu. Baina, bueno, 20 bider urtean nengo ditugu, 52 aste, ni zientzietako naiz, Bai, matematikoa da. 52 aste, bider 5, 250, bider 20, 5.000 gora. 5.000 gora. Bai. Bueno, Andoni eta Ana mundu guztiak ezagutzen dut behintzat hemen Euskal Herrian. Gaur gure kaxan pixka bat hobeto xeago ezagutzeko aukera izango dugu bideo hontatik hasita. Denek izan dugu lehen aldi bat. Arratsaldeon, muy buenas tardes a todos. Hau da eguraldia atalak zuen itxura, 1989 urtean. Estoy encantada de poder estar con ustedes a partir de hoy ya todos los días. Eta ura esan zenuenean, Ana, konbentzituta esan zenuen, 19 urte pasa baitituzu ordutik eguraldiaren berri ematen. Baina atzera joko dugu. Horrela aurkezten zuen eguraldia Andoni Aizpuruk 1993 urtean. Baina gainerakoan, hori, temperatura goxoa. 25 urteren ondoren, platoaren aldaketa, informazioa emateko modua eta bar aldatu dira. Euria eta euria. Baina bazkal eta falusteak ez dira berdinak, zuek gabe. 25 gaur, marko eguna, Sangurti. Hori Euskal Herrian sakratua da. Gaur eguna eta teleberria ez dira bukatzen eguraldia ikusi eta entzun gabe, ezta? Hori da, informazioa, dena informazioa da. Bueno, Andoni eta Ana, aipatu ditugu Andoni eta Ana. Gaudulako gaur hemen gurekin batera, baina hor Urko eta June eta Onintze eta jende asko aritzen zarete. Aurken Iturrio, bai. Aritu zarete, orain artean eguraldia ematen. Andonirik geldirik egotea kostatzen zaio, Bai. Bideo ikusi bitartean, alde batera eta bestera. Eta tabla gaz inozente egunean zen. Bai. Inozente egunean zein ingo dugu eta hor surfeko tabla batekin, eta Ana pasatu zen eskiekin. Eta modu hortan, baina Luka urteak ez dira alferri pasatzen. Eta orduan, moin dela, 25 urte korbatakin, amerikana batekin, eta hau gaztetxo hauek eta ulertuko dut. Ulertuko urte barru. Dotore beti. Atzera egingo dugu berriz ere, irudiek gara eraman gaituzelako. Andoni, zu irakasle izateko ikasten hasi zinen, natur zientziak irakasteko hain zuzen, eta batean, telebistan hasi zinen. Erdi kasualitatez edo okerrezpa gaude behintzat. Bai, ni berez magisteritza ikasi nuen, natur zientzi aldetik ez. Eta gero euskara irakasle sartzeko aukera izan nuen, eta horra egin nintzela, ia kazetari lanak egiten hasi nintzen, idatzizkoan eta hasi nintzen. Eta halako batean, oain oso modan dagoen hitz bat, casting bat. Orduan, lehen itzietan esan ziaten aproba bat egin nahi zutela. Aproba bat egitera. Eguraldia aurkezteko norbait behar zutela. Eta ni oso zalean nintzen. Eta orduan joan nintzen, eta aizu, gustatu zaigu eta hasiko altzea, eta horrexe hasi nintzen. Eta da natur zientzien mundua ere, bueno, Bai, inguruan da bilela. Bai, eta eguraldia natura eta oso lotuta dago, gaina. Ana, zu ze pasazinen, ondartzatik telebizara zuzenean, edo? Bai, ni unibertsitatean nengoen, irakasle moduan, praktika egiten, tesis doktorala egiten, eta batean bai, kastina bat egin zen, eta... Zer ikasi zenuen zu, barkatu? Zer? Zer ikasi zenuen zu? Kazetaritza. Zu kazetaritza. Eta, bueno, kastina bat egon nintzen, eta super tranquil egon zen, eta batean, oso ondo, ze naturala, venga, barrure, nola barrure, bai, eta baina urte. Lehendabiziko aldiz kamera baten aurrean jarri, eta atzean mapa bat jarri zizutenean, eta kamerari begiratu mapari ere bai, monitoreari ze sensazioan, Hasieran zaila, apurtxe bat, zaila. Igual eskua, Galizia aldean, eta igual zure eskua Bretaña hundian. Azoretan, edo. Bai, eskatxo bat zaila. Ikasi egimarko da, erresa ematen du etxetik begiratuta, baina. Espillo moduan da, eta orduan, hasieran arraroa, baina gero ja oso. Gainera, duela 25 urte, Andoni, hori bakarrik ez, internet handiegirik ere etzen izango. Zuek eguraldia ematen hasi zineten. Ere ez genekin. Orduan faxak zeuden, faxak.
orain ja faxi bat dago. Egongo da, Bai. Faxa, nik lehenko batean deitu nun telefono batera eta intzian. Faxa izango? Hori da faxa dela. Orduan, faxez etortzen zitzaizkigun, mapak eta etortzen zitzaizkigun, eta bueno, han A bat jartzen zuen, bestean B bat, olako marra batzu, eta han ibiltzen ginen. Guk eskuz marrazten genituen gero, eta gero grafismo badau, hemen ere badau grafismo, ez? Ara eramaten genituen, eta han batek txukun xamar margotzen zituen, baina ez dago sinisture egiterik. Ana etorri zenean ja, ordurako ja saltotxo bat eman genuen, baina askotan datuak eta ez genekien, gaur badakigu hemen elurra ari du, hemen hoz dago, hemen bestea dago online, ez da? Eta orduan, batzuetan, baina itxu-itxuan egin. Eskerrak gaur egun beste baliabide batzu dauzkagun hortarako ere.